Gaurkoan hemen gaude, Eibarren. Espainiar estatuan, Bigarren Errepublika lehen aldiz aldarrikatu zen herrian. Izan ere, asko jakingo duzue, Bigarren Errepublika ez zela Madrilen edo Bartzelonan lehen aldiz aldarrikatu, baizik eta hemen Eibarren izan zela. 1991ko apirilaren 14an izan zen, eta neurri batean gaizki ulertu bati esker. Gaur, 85 urte geroago, historiako momentu hori berreraikiko dugu. Jesus Gutierrez historialariarekin batera, berak prestatutako ibilbide berezi batean. Prest? Ozen! Bueno, Jesus, lehenik eta behin eskerrik asko. Zeuei. Hemen batu gara gaur, zergatik? Zergatik hemen? Bueno, hemendik hasiko gera bentsat bidomeketan, ilan emeretxian zein 26an bebai, bizita gidatua, eta alde batetik zehaitxik hemendik. Azken finean ohituta gauz, egun horretan ayuntamentuko balkoitik zetozen mesua, ikurriña, Errepublikako banderia, por supuesto, baina nahiko nuke hemendik arrazoi bategaitxik. Herritarren ikuspegia nolakoa dan hobetu ulertzeko. Eta hor daukagu argazki bat oso politxan nire ustetan, kokatu zen ja bada urte bat apikoro, aurreko urte hurrenean, nun ikusten dira gaur egun Casa del Pueblo dena eskarrian daukaguna erabat aldatuta, garai horretan bakarri beko solairua zekan, eta gero San Andres pasalekua zena, gaur egungo Egogain eta bertan dagoen etxia berdina da eta abar, eta gero udaletxeko irudi orokor bat, ezta? Baina gehixena nik uste dut beko partian azaltzen dena, herritarren ikuspegia nolakoa zen, eta adierazteko herritarren ilusioa nolabait esateko. Hori 1991an izan zen, ezta? 85. urte hurrena da aurten, eta ikusten dugu plaza beteta. Guztiz. Hor badago, ni adibidea jartzen dut beti, ezta? Gure ikuspegitik, 21. mendeko ikuspegitik eta oso gatsa dela ulertzia, ezta? Horren pentsamendua nolakoa esan, ezta, zehaitxik. Gaur egun, hauteskundeak datoz, bai Euskal Herri mailan, bai estatu mailan, partio batek irabazten dago, bestia, oreka bat dago, nolabait esateko beti ere. Garai horretan ikusita diktadura batetik zetozela, Primo de Riveraren diktadura 23tik 30era, batean, naiz eta hauteskunde municipalak izan, domeka bat izan zen, apirilaren 12a, ez da gaur egun bezala, ezta? Izten dabe, elezinoak izan, bukatu bezain pronto atxaldeko 8etan, eta handik ordu batera, ez dakit, 5 ordura asko jota, baukagu emaitza, 180, garai horretan hori zinezkoa zen, ezta? Beraz, urrengo egunean, astelenian, hasi ziren zurrumurruak, ematen dau, errepublikaren, esaten dizut, esan plebizito bat errepublikaro monarkiarekin jarraitza, baizik eta hauteskunde municipalak, ezta? Lehenengo abia puntua, berri du birmoldaketa itxeko demokrazian nolabait esateko diktadura baten ostian. Baina, klaro, martitzena zan, apirilaren 14a, eta lehenengo orduetan etorri ziren Donostiko mesulariak, Eibarrera eta beste herrizetara be, esatera, adi egon, ze itxuria izan daitek ez dakizer, eta horti dauz, hiru berzino, benetan zehaitxik izan zen hemengo aldarrikapenaz, eta zehaitxik estatu osoan eibartarrok izan ginen lehengoak hori eitzeko, ezta? Baina hor dagoen herritarren argazki asko gustatzen jata alde batetikan, 31an herritar guztiak zabaldu zen segiduan. Hori, herritar guztiak joan zen, pentsatu behar dugu, garai horretan 13.000 bat biztanle zeuden, Eibarren, eta nola dago plazia, ez da? Beteta ilusioa, ez dakiz zer, dana garrasika, itxaropena, amets bat zan. Ni esaldi batekin labur biltzen dut hori, pasau ziren de súbditos a ciudadanos. Hau da, eskubide guztiak, bakarrik alde batetitan, eta adibide bat jarriko dut, emakumeen presentzia. Errepublikaren aldetik, handik hilabete batzuetara, onartu zen emakumea ere botoa ematea. Gaur egun ikuspegite hori iruditzen zaigu astakeri badala. Ez dira 100 urte bete. Ez dira pasa. Hori historia baten, kronologia baten 100 urte dira... Gure arbazoek bizi izan zuten hori. Guk izan zutako jendia, gure itxitzak, amamak, aita, ama zegoen kasuan, gatzeagoa, zaten ere ez da. Baina, hori izan iraultza bat.
eta adibide hori bezala, gainontzeko gauza morduetan bebai, ezta? Bai. Aipatu duzu hori, Eibar, asko dakigunez, lehenengoa izan zen, ez? Espainiar estatuan, Bigarren Errepublika hau aldarrikatzen. Zein da berzio real da? Herri brometan etorri zirela batzu, arrain banatzaile batzuk, edo bai, danian ja zabalduta da, hori ez dago ematen horrelako. Benetan, idatzita dagoena, jasota dagoena dokumentuetan eta bar, Donostiko Zentro Republikanoan Garaibai kalean zegoena, bidaldu zituzten mesolari batzuk Gipuzkoako herri importantenetara. Besteak beste Ibarrera, Joakin Berasaluze izeneko pertsona bat etorri izan, abisatzera pertsona hori adi egoteko datozen orduetan izan daiteke kriston iraultza hause eta hause. Eta etorri izan justu hemen, Kalbetoi kalean lehenengo peorian dagoen etxe batera, nun bizi izan Juan de los Toyos. Vale. Gero Jaurlaritzako konsejero izan zena, Gerraden Porian eta bar, eta esan zion, hause eta hause, eta joan zaitxez abisatzen zinegotxei adi egoteko. Casa del Pueblo juntau ziren, danak salbuespen batekin EAJ-ko ordezkariari ez zioten abisatu. Vale. 18 Republikano Sozialista bakarri bildu ziren, eta orduan hori izan da, eurak konbentzituta zeuden beste herrizetan bezala gauza bera egiten ari zirela, joan ziren ayuntamentora eta 6:30 erabaki zuten ordurako jende guztia beteta sekan plazia. 6:30 plaza horrela zegoen. Holan, bete-beteta. Eta irten ziren balkoira eta altxao eta kriston txaparra da eta no seke. Kristona, goizeko 7:00 ero llegatu ziren lehengo trenak bai Bilbotikan eta bai Donostiatikan, eta trenetan zetozen eguneko egunkariak. Claro, eure pentsatzen zeben. Egunkarietan azalduko da, Espainiako estatua republikanoa da, eta no seke, bapes. Albisteri pez. Orduan, oso kezkatuta deitu zuten Donostiko Zentro Republikanoara, eta Joakin Berasaluze hau mesolaria lehen aipatutakoa zegoen, eta nik esan dizuet, preparando, prestatzen joateko, baina ez proklamando. Naiz eta ditzak antzekoak izan. Orduan kokilduta, erabaki zuten, garai horretan Guardia Zibilen kuartela zegoen Bidebarrietan, gaur egun Eskolia dagoen Parian, eta bidali zuten zinegotxi gazteri, bizatzeko hori zala eta itxuria tipoa jo zuen, eta txiziketan buelta eman, eta kokilduta berri ayuntamentora. Jendia bildurtuta zegoenaz, bakoitza bere etxera pentsatzen, orain etorriko dira ejerzituak ezakizer, zapaltxera, baina Madrilgo Dirección General de Seguridad, Puerta del Solen zegoena, mola generalak erabaki zuen tropak ez ateratzea. Bera, naiz eta anekdota gizartu, baina sumatzen zuen zer aldakorra eta olatu oso handitza zetorrela. Orduan, ziren irten, eta hurrengo orduetan, hiri importantenetan, Madriden, Barcelonan, Valencia, Sevillan, Bilbon eta inguruetan, Eibarren sortutakoa joan zan zabaltzen, eta atzaldeko lauterdietarako berriro ere etorri ziren, herritarrak baieztatuta zegoenez, goizekoa ematen zuen gauza arrunta zela, baina jakinda hori berriro etorri ziren, eta sueltzaileen eskiarekin igo ziren bertara, Untxaga plaza urteekin, Untxaga da toponimoa, baina garai horretan deitzen zen Plaza Alfonso XIII. Orduan, sueltzaileen eskiarekin kendu zaben plakia eta ipini zuten kartoi baten idatzita Plaza de la República, eta hor ikusten da erlojuan adibidez, atzaldeko 5 gutxi direla. Orduan, hor estatu izan dana, eta hortik aurrera, handik egun batzuetara, apirilaren 29 izan, hain zuzen ere, gobierno provisionala, Republikako zena, erabaki zuen ausardia gaitxik eta Ibarri hiriaren izendapena ematia. Eta gero, maiatzaren 3an, etorri ziren izendapen hori, baieztatzera, Miguel de Unamuno filosofoa, beste, gero matxinatu
matxinatuen burua izan zena Keipo Llano generala, garai horretan ondiokan republikano zen, eta garaiko ordezkari politikoak eta etorri ziren pixka bat baiestatzen. Ofizialtasun hori. Hori da, ofizialtasun bat ematera. Oso ondo. Bueno, hau da lehenengo geldialdia, eta bigarrena? Bueno, bigarrena ja sartuko gara bete-betean, hasieran lehenengo urratsean ikusi dugu herritarrek ikusi izan zuten errealitatea, eta orain sartuko gara tripetan. Tripetara, barrura. Barrura goiaz. Oso ondo, guazen. Bueno, Jesus, hau bigarren geldialdia da, ezta? Non gaude, zehazki? Bueno, udaletxeko pleno aretoan gaude, garai horretan naiz eta, arkitekturaldetik eta erabat aldatuta dagoenez, ontsa ikusten dugu burua hemen, ero lehendakari mailan eta bertan, garai horretan bestaldian zegoen, zegoen egurrarekin, ontsa ikusten dugun moduan, baina hause da tokiza fizikoki, nun bildu ziren, Ontxagako Kasal Pueblotik bildu ostian, hona etorri ziren, erabakitzera ea komenigarria zala, ero errepublika aldarrikatzea, ezta? Historian beti esaten da gauza bat nahiko zaila, nahiko gatxe esaten dela, ezta? Eta da, gaur egungo urteetatik gure burua ipintzea garai horretan. Ze, karo, gu abantzai bat daukagu, bakigu ze pasau zen. Ja, klaro. Orduan, karo, baldintxatuta gaude, ezta? Alcalzamora etorri zanean, Eibarrera oparitu zidioten besteak beste, hori, lehen aipatutako pistola famatori, baina luma damaskinatu Luma damaskinatu horrekin, handi biegunetara, hau da, 32ko irailaren 15ean, Errepublikako presidentia Alcalá Zamora sinatu zuen Gipuzkoako aldundian lehenbiziko historia guztiko Kataluniako estatutoa, eta esan Eibarko lumia. Eta hor beste ezin da bukatu, 34ko revoluzioa askotan ezautzen den Revolución de Asturias del 34, Ibarren adibidez, egun horretan, 34ko urriaren 5ean, hain zuzen ere, 7 pertsona hil ziren, herriza iraultzaileek, eibartarrek, hartu zuten hiri guztia, eta nola etortzen da gero mugimendua zapaltzera, bai ejerzito guztia etorri zen, bai Gasteizetikan eta bai Bilbotikan, eta hemen, gauzen tokizan, besteak beste, hemendik egon zan, zuzentzeko mugimendua, Alfan, Eskolar Merizan, eta behian dagozen adibidez, fatxadan askotan azaltzen diren tiruak eta batzu dira 34ko revoluzioaren eraginak, eta besteak dira 36koan nun matxinatuak sartu zirenian Elgetatik zetozen, Elgeta hartu ostian, kontestu horretan, eta pausuz pausu joango gara aipatzen puntu importantenak, urte horretako puntu importantenak, eta gero, zoritxarrez, gerria hasi arte, nun berriro ere udaletxia izan zen, zentro neuralgiko bat fizikoki, Eibarko Junta de Defensa eta sortzeko, eta ikusiko dugu naiz eta gainetikan izan, nola 7 hilabetetan, Eibar egon zen gerrako frontean, bete-betean, dana inguratuta, leku batetik izan ezik, oda Bilbora jotzeko, eta garai horretan, bombardeoak egunero, menditik nola botatzen zituzten, bai Arratetikan, Karakatetikan, Bergaratikan, lekumorduetatik, eta horrez gain, abioietatik sufritutako bombardaketak 29 izan zirela 7 hilabetetan, eta nola herri guztia erabat txikituta gelditu zala. Beraz hemen erabakiak hartu zian behintzat. Morduak eta potoloa. Zugarrizkoak. Bai. Oso ondo, Jesus, hirugarren geldialdira juten gera? Bai, itxaldi bukatu ostian, ni pentsatzen dut, emozionalki, biztanleentzako oso politxa da, argazizetan, hasieran topatu dugu, komentatu dugu, balkoia, ezta? Eta aukiko dugu aukeria, balkoira bebai juteko, hasieran ikusi dugu herritarren ikuspegia, orain ikusiko dugu agintari politikoek zuten ikuspegia, baina altxatu zuten momentuan. Oso ondo, guazen. Edertu. Eta hau da, hirugarrena, ez da? Balkoia. Hori da, balkoira. Bueno, oso politxa dabe, lehen zer komentatu dugu, baina hemen dagoen eskia bukatu ostian,
Eibarren hiria izan dapena etorri zirenian eta agintaria Miguel de Unamuno filosofoa besteak beste, Erokeipo Llano generala, garaiko alkatia, Alejandro Tellería, garaiko ministroak eta abar, nola etorri ziren eta badago argazki poli bat hortxe justo, nun azaltzen dira hori arrotasun askoz, ausardia gaitxik, Eibar izendatzen da muy ejemplar ciudad, no seke, horrelako gauzia eta horbe kriston jaia sortu zen, ezta? Jendia zen lanera, egun horretan, jaisa eta abar. Gero arratsaldian bai estatu zanean izendapenarena eta manifestazioa, pasakaie, musikian, estazio kaleraino, tal, no seke, jendia garrasika, hori, Gernikako arbola, La Internacional, kriston jaia, horretarako beti pres. Eta atxiki hori dela eta zer esanik ez. Etorri ziren ona balkoia dana beteta, gainera ez ziren dana kabitzen, gazteena, sarrena, tal, no seke, eta jendia txaloka eta garrasika hasi izan, eta hor ailegatzen da momentua nun ikusten dira argazkisetan nola hasten dira Errepublikako banderia altxatzen, eta beste ikuspegi batetik ikusiko dugu, hau da, nola izan zen erreakzioa eta hori guztia. Zela bizitzen du gaur egun zure ustez Eibarko hiriak, Bigarren Errepublika hemen aldarrikatu izana lehenengo aldiz. Zein da behaien sentimendua? Nola bizitzen duzu? Interesantena ez dela izaten, estatu maila, mundu maila, bizi izan zen, errealitatea baizik eta ni bizi nahi zen kalean, esate baterako, auzoan ero, ze bitxikeri, zelan bizi izan zen, eta nire arbasoen errealitatea zelakoa zen. Orduan, aipatzen dituzunean, Eibarko bereiztasunak eta hor azentua askotan ipintzen dugu hor, eta jendearen erantzuna oso, handiz izaten da oso erakargarraia. Hori alde batetik ez da? Eta bestetik, harrituta gelditzen dira, ez da? Ondiokan badaude batzuk, ni pentsatzen nuen Eibarren bezperan izan zan. Bai, hori esaten da. Hori esaten da, askotan. Ez, egun berean, nahiz eta oso goiz izan, ez da? Hori alde batetik. Eta gero, igartzen da nik uste dut arrotasun punto bat, ez da? Esate baterako, zujuten zara, ez dakit, daukasun baliabide morduak gaur egun, ez da? Informazioa eskuratzeko, Wikipedia dala, ez dakit zer morduetan, emakumen bosketa estatu mailan lehenbiziko aldiz zergaitzi da hemen lehen zegoen liburutegi gisa hor eskinan, Toribio Etxeberria kaletik datorren fatxadara hor zegoen liburutegi gisa, eta argazki hori dago aterata hortxe, 33an. Estatu mailan lehenbiziko aldiz nun emakumeek botoa eman zuten, eskubidea zeukaten. Argazki hori azaltzen da toki guztietan, Indalecio Joangurenek egin zuen, eta horren oihartzuna eta oso handiza zenez eta zabaldu da estatu osoan. Baina zu jotzen dez horren esanakoa, nahi duzun mediora eta beti. Gutxienez, nik esango nuke 3 ardatz nagusi daudela, Eibarrekin lotuta. Zergaitzik, esaten duzu Eibar hitza nahi duzun tokizan, armak, Errepublika eta futbol taldia. Oso laburtuta, baina gero datoz arrokeriak, ez dakit. Esaten da ere, Eibar lelena zergatik, lelena izateko nahi horretan. Baina kaso horretan, akaso beste batzuetan ez bezala, hor dokumentuak eta probak eta danak, eta orduak eta baiestatuta. Hor defendatu dezakegu errotasun guztiarekin, ze hor baiestatuta dago dana. Beste gauzetan, Eibarren izan zen ez dakiz zer, lehenbiziko da, baina Errepublikaren aldarrakapen dela eta... Bai, irtengo gara kanpora? Bale. Venga, bazen. Oso ondo, ikusi dugu balkoia be bai? Bai, hori da. Bueno, eta bukatzeko nik uste dut politxa dela aipamen bat eitxia. Errepublikaren urte horrena ospatxera etorri den
gaur egungo konsumo eta ez dakit zenbat gauzetako gehiago ministroa dena, Pablo Agustindi, bere sustraia Eibarrena. Mentxe bat. Bai. Bere familia izatez Markina Tarrazien, 16. mendeko hasieran etorri ziren Eibarrera, armetan, Ardantzan zeukaten, etxia, aprobetxatzeko Ego ibaiaren indarra eta kanionistak ziren, belaunaldi morduetan. Beraz, bere biraitzitza Gregori Agustindu, hain zuzen ere, zinegotxea aukeratutako zinegotxea zen, 31an, eta balkoi honetan etorri zen, eta egon zen Republika egunean. Begira. Bueno, Jesus, mila esker, bisita honengatik. Espero de jendia animatzea bisitara, bai 19an eta 26an, ez? Hori da, 19an eta 26an, 10 erderaz, eta oker espanau 12ak eta larenetan euskeraz, bisetan, bi egunetan. Eta, bueno, ni pentsatzen dut animatzen du jendiari, uste dut, izugarrizko aukeria dela, bere sustraiak eta arrotasun hori, bueno, Eibarre ez du asko bihar, arrotasun hori azaltzeko, baina are gehiago. Hor esaten duguna orgullo de pertenentzia dena eta pizka bat adirazteko, baina ja dokumentuekin eta gauza guztiekin politxe izango da, nik guztegitik, baina aitortzen dut, erabat kontaminatuta nago. Bueno, interesgarria bada behintzat. Beraz badakizue informazio hau eta askoz gehiago jakiteko hurbildu bisitetara eta guk disfrutatu dugun beste. Eskerrik asko. Agur, zeuei. Eibarrek txikia dirudi mapan, baina gaur ikusi dugunez, historian zehar garrantzia handia izan du. 1981an hemen hasi zen aldaketa bat, eta orain, urte asko geroago kontatzen jarraitzen dugu. Hau izan da dana gaurkoz. Espero dut Jesusen azalpeneki asko ikasi izana. Eta badakizue, animatu bisitetara eta askoz gehiago ikasiko duzue. Bitartean, sartu eta kitxo.eusen eta kuskusiatu gure sare sozialak. Aio!